Zeruan igarrez ari da, ez dut bere pena, ez dut bere pena. Denbora itxaren kontra sendabide bat sekatzen baduzue, Katalin, Maider, Amaia, Magi eta Filipek bihotza berotuko dautzue. 2018an sortu zuten Guraso taldea. Filipek gogoa zuen Guraso talde bat sortzea, eta helburua zen gure haurtzaroko kantuak hartzea, transmititzea, sorkuntzak ere itea. Guretzat da diostaldi bat, plazer hartzea hori da gure lehentasuna. Entzatzen gira ala ere gauzak pixka bat serioski deiten. Duela 7 urte aurrendako lehen disko bat atera eta gero, aurten bigarren bat plazaratu dute gehiago familiei zuzendua eta beste artista batzuk gomitatuz, ala nola xutik taldea. Partikatzeak ekargarriak dira beti, eta beren pasta eta beren kolorea ere ekartzen baitute. Kantuaren maitasuna dugu denek, eta boz desberdinen lantzea eta gauzak asmatzea edo bakotxak bere botzan, eta hori biziki gustagarria zauku, uste dut boster. Guraso eta xutik, baita beste hainbat taldea eta bal gelan izanen dira bihar, Miarritzeko ikastolaren 50. urteentzat, itzordua ahatzeko 6 hontan.